Kaixo eta ongi etorriak magazinera, bertzegun batez gaur hortzeguna dugu, urtarriaren 8. eguna eta gaurkoan ere bi elkarrizketa izan nahi dugu. Lehenik eta behin, Neoloteka tresna digital berriaren inguruan solastuko gara, horretarako Josean Zapirain, UEZiko kidearekin egonen gara, berak azalduko digu zertan datzan, neologismoak hartzeko, eskuratzeko eta erakusteko tresna digital berri hau. Bigarren elkarrizketan, berriz, Javi Arakamarekin egonen gara, berak Geroa Baieko legebiltzarkidea da parlamentaria eta proposamen bat ekarri dute eta aldarrikatzen dutena da, trans pertsonek beren ebakuntza genitalak egiteko Malagaraino joan beharrean, gaur egun gertatzen den bezala, EAera, Bizkaiara joatea, eta horretarako hitzarmen berri batea. Berarekin izanen dugu hizketalditxo hori eta berak kontatuko digu guztia zertan datzan. Guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Urtarriaren 8 zen, 1754 urtean, Gaspar Melchor de Jovellanos, Espainiar idazle eta politikoa jaio zen. 1888 berriz, Frantzian Alfred Dreyfus, ofiziala, degradatua izan zen eta betirako kartzeleratu zuten deabruaren Irlan. 1914 urtean, Estatu Batuetan, Ford Motor Konpainik 8 orduko jardunaldi laborala iragarri zuen eta $5,5 soldata minimoa. 1919an Alemanian, Alemaniar langileen komite librea sortu zen, geroago alderdi nazia izango zena. Ikus dezagun gaurko agenda kulturala. Gaur hortzeguna Iruñeko gazte orkestrak, rigia, popa, roka eta bertze estilo batzuk nahastuko ditu zenbait talderen kolaborazioarekin. Ibilbedi eskabidean eta burutik zenbait abesti joko dituzte orkestarekin, musika klasikoa modu dinamiko eta erakargarri batean azaldu nahi dute eta Gaiarren 12etan. Eta urteko lehenbiziko hortzegunarekin heldu da Laba guneko urteko lehen pintxada, 3 Leggings Sound System atxaldeko 7:30 Laban. Ipuin kontalaria larun batean, Sutondoko ipuinak Maitane Perezen eskutik atxaldeko 6etan Arrosadiako Zibiboxen. Sarrera doakoa izanen da aldez aurretik inskripzioa jarriz gero. Asierkida Magoaren ikuskizuna ere atxaldeko 6:30 Uharteko kulturretxean, sarrera €3. Eta Olatz Salvadorrek urteak daramatza, musika eszena murgilduta 2010an hasi ezkeroztik eskakeitan bandan, eta 2018an argitaratu zuen Bakarkako estudioko lehen lana, Zintzilik. Bere bigarren lana 2021ko urtarrilean heldu zen, Aual. Orain disko hau agurtzeko kontzertu batean jaso du, taldekidekin eta publikorekin batera. Burlatako kulturretxean atxaldeko 8etan sarrera €15. Ikus dezagun zer gertatu den gaurko egunean, egunkarien azalei errepaso bat eginez. Diario de Notiziasen lerroburu handi batean, Nafarroan kontsumitzen den alkola adin goiztiarrenean. Nafarroan kontsumitzen da alkola adin goiztiarrenean. Edariak kontsumitzen 15,9 urtetan hasten dira. 25,64 urteko Nafarren 27,7% aitortu du mozkortu egin dela azken urtean, estatuko 100-korik handiena. Gazteak 16,1 urterekin hasten dira erretzen, kalamorekin lehen esperientzia 17,5 urterekin izaten da. Argazkian, patinatzaileak izotz pistan, eguzkiaren zirkuko zenbaki ikusgarri egiten. Eta izenburuan, eguzkia eta izotza arenan. Kristalek ikusleak liluratzen ditu bere 9 emanaldietatik lehenengoan. Lerroburu gehiagotan, 119 pertsona ospitaleratu dituzte Nafarroan COVID, gripe eta bronkiolitisagatik. Foru erkidegoa estatuko bigarren lehiakorrena Madrilen atzetik, eta gizon bat bikotekide ohiarekin ikustean sastatzeagatik atxilotu dute Iruñean. Diario de Navarran ere lerroburu handi batean, 60 urtetik gorako Nafarren herenak ez du COVID txertaketa amaitu. Txinako kasuen leherketak hori egiteko beharra azpimarratu du. Argazkian, kristaleko une bat, atzo, Navarra arenan. Eta izenburuan, izotz gainean egan, eguzkiaren zirkuak atzo estreinatu zuen Kristal Navarra arenan. Lerroburu gehiagotan, Nafarroko gazteak dira tabako, alkola eta kanabisa kontsumitzen lehenak, 106 milioi gutxiago Nafarrorentzat estatuko zerga beherapenagatik,
Eta Frantzisko Aita Santuak Benedikto XVI hileta elizkizuna eginen du gaur goizean. Gara egunkarian, baita ere, lerroburu handi batean, Txinako bidaiarientzako testak zabaldu egin dira zalantzak gora bera. Europar Batasunak atzo ez zuen behin betiko erabaki hartu, baina Estatu Batuaren ildoari jarraitzea eta kontrolak ezartzea gomendatu zuen, ohartarazpen zientifikoak gora bera, neurriaren eraginkortasuna zalantzan jartzen baitute. Argazkian, errepresioan itzen lekuko, Iruñeko kartzeleko atea zutik da berriz. Nafarroako Memoria Institutuaren ekimenez, atzo eraikineko atea jarri zuten berri zutik, frankismoaren biktimen omenez. Bertan egondako 425 preso fusilatu zituzten 36an. Raúl Sánchez Cedilloren hitzak bertzen lerroburu batean. Unea eta tokia dela eta, gerra gerta ziteken okerrena da. Azken berri batean, Nicolás Redondo, UGTko lider bizkaitar historikoa hilda. Berri egunkarian, parke eolikoentzat 33 eremu hautatu dituz Jaurlaritzak plan sektorialean. Gutxienez 139 puntutan errotak jarri ahalko dira, planak aurrera egiten badu. Mendigunetan daude kokapen gehienak. Aste honetan 2 proiektu berri ezagutu dira, Araban bat, Bizkaian bertzea. Argazkian Barakoldoko kulturretxeetako bateko ataria, eta izenburuan Euskaraz bizi nahi eta ezin. Barakaldon badira 26.000 Euskaldun baino ez da hain erraza zerbitzu publikoetan Euskaraz egin ahal izatea. Diskriminatuak izaten ari gara, esan du Sasiburu Euskara elkarteak, EAEko auzitegi nagusiaren ebazpenarekin haserre. Lerroburu gehiagotan, Txinan COVID-19 sortzen ari den egoera ez dute alarmatzat hartzen adituek. Eta Euskal Herria Irratian, Mikel Mundiaino sareko kidearen hitzak, salbuespena araua da Euskal presoentzako oraindik. Euskal presoen eskubideen defentsan manifestazioa eginen dute larun batean sare herritarrak. Bilbon, bortzetan abiatuko da protesta La Casillatik. Alboko berri batean Iruñeko gazte orkestrak ibilbedi burutik eta eskabidean taldekin joko du gaur. Eta azkenik, Iruñerriko kabalkadak. Ikus dezagun gaurko biharkoetan larun bateko eguraldia. Gaur antizikloiaren babesean egonkortasunaren bidetik jarraituko dugu eguraldiak. Eguzki giroa gailenduko da. Goizean zehar zerua nahiko lainotuta agertuko da eta ekialdean eta Araban eta Nafarroan lainoa izango dugu hainbat bailaratan. Eguerdirako ordea hodeitza hau desegin eta zerua ia oskarbi geldituko da. Alabaina, baliteke Arabako lautadako hainbat lekutan lainoa iraunkorra izatea eta kasu horretan giroa hotza izango litzateke. Gainerako lekuetan aldiz atzoko balio epeletara iritsiko dira termometroak. Bihar giro eguzkitsua, goizen goiz hotza eginen du, batez ere barnealdean eta Araban eta Nafarroko hainbat lekutan izotza botako du. Hotzaz gain, lainoa ere sartuko da, barnealdeko hainbat bailaratan batez ere Nafarro hegoaldean eta bertan baliteke iraunkorra izatea. Gainerako lekuetan, atxaldetik aurrera goi-hodei batzuk agertuz joanen dira. Temperatura maksimoak lainoa iraunkorra den zonaldetan salbu aurreko eguneko balioetan geldituko dira. Temperatura maksimoak lainoa iraunkorra den zonaldeetan salbu aurreko eguneko balioetan geldituko dira. Eta larun batean egoera aldatuz joango da eta hego haize zakarra nabarmenduko da. Goizaldean hodeitza handituz joango da eta zerua ia erabat estalita geldituko da. Balitekean hemenka euri pixka bat egitea. Hego mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da eta boladaka oso gogor joko du, batez ere haizelekuetan. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez, Kantauri isurialdean eta Mediterraneo isurialdean koska bat beherago geldituko dira. Aurreko egunetan lainoa gailenduko den lekuetan izan ezik. Bueno, beti erraten dugu Euskaldunak hoixen ibiltzen garela, gauzen puntan edo saiatzen, alik eta gaurkotasun gehien izaten gure ekimenetan, teknologiarekin ere hori izaten ditugu hartu emanak, badugu tradizio hori, Euskaldunek beti gure hizkuntza zaintzeko borroka horretan, akaso badu harrotasun, txobinismo punto bat hornek ere bai ez dakigu, baina, edo zein kasuetan, horren nola baitere bertze adibide bat, azkeneko
nolabait ere gaurkotze bat, badugu Neoloteka izeneko tresna digital berriarekin, kasu honetan, uzei terminologia eta lexikografia zentroak abian jarri duena, eta hain zuzen ere, tresna honeta solasteko Josean Zapirain uzeiko kidearekin gaudemen. Atxaldeon, Josean? Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin galdetuko dizut, uzeien inguruan, Neoloteka bera horretan tresnan sartu baino lehen, uzei bera zer den? Zer da uzei, Jose? Uzei da, aspaldi sortutako zenbat urte sortutako erakunde bat, euskararen normalizazioan laguntzeko, onura publikoko erakunde bat gara, eta bereziki hiztegigintzan egiten dugu lana, hiztegigintzan eta itzulpengintzan ere bai. Eta hasieratekan izan dugu kezka euskara normalizatzea eta hizkera berezituan teknologietan eta erabiltzen den hizkera horretan, baina aldi berean euskara orokorrean edozein hiztunek erabiltzen duen euskara horretan ere finkatze lan horretan sustatzea. Irakurri ondoan baiten ez dakit ala den, Josean, ni okertu naizen, zuek egiten duzu Euskaltzaindiaren hiztegia? Euskaltzaindiaren erakundea txikia gara, Euskaltzaindiak izendatu gintuen erakundea txiki eta horrengoz estatus hori daukagun erakunde bakarra gara. Lehenbizi bat bakarra gainera. Bai, guretzat, aitortza handia da. Bigarrena xaloa. Eskatzea besterik ez dago. Kontua da, Euskaltzaindiarekin lankidetzan behar dugulako, egin dugu aitortza hori besteak beste, eta lankidetza horren adierazgarri nagusienetako bada, Euskaltzaindiaren hiztegi arau emailean gure lantalde batek egiten duen lana. Horiek dira, hizkera orokorrarekin lan egiten duten lankideak. Ni terminologoa naiz eta hizkera espezializatuarekin lan egiten dut, baina uzeik lan egiten du Euskaltzaindiaren hiztegi horretan, prestalanak eta horrelako lanak egin ez. Terminologia espezializatua, Josean, erran nahi du, alor zehatz bateko terminologiarekin egiten duzula zuk lan, kasu honetan? Bai, horiek dira ezagutza arlo jakin batzuetako hizkera. Adibide bat jartzeagatik, askotan igual jendeak ez du ondo ulertzen eta errazagoa da ulertzea adibide praktikoekin. Orain koronavirusa hizpide izan dugu azken urte hauetan, tamalez. Eta gehienok ikasi dugu hitz hori pandemia horren harira, ezta. Baina koronavirusa ez da gauza berri bat, kontzeptua lehenik bazegoen, zientzialariek aspalditik ezagutzen zuten eta erabiltzen zuten. Ze gertatzen zen, hizkera arruntera lehenik pasagabeko hitza zela. Eta momentu batean, gertakari batek, kasu honetan pandemiak eragin du, jende gehienak hitz hori ikasi behar izatea eta bere ganatzea. Ezagutza arlo batean erabiltzen diren hitz espezializatuek askotan bide hori egiten dute. Momentu batean arlo horretako adituek bakarrik erabiltzen dituzte eta ezagutzen dituzte. Elkar ulertzeko beharrezkoa dutelako, ze bestela lukete elkar ulertuko. Batek gauza bat izendatzeko modu bat erabiltzen baldin badu eta beste batek bestea, gero artikulu zientifiko batean adibidez, ez dakizu oso ondo zertaz ari zaren edo gauza bere izendatzen ari den, elkar ulertzeko ezinbesteko tresna da terminologia, arlo espezializatu horietan, eta gero horko hizkera berezi hori orokortzen denean, denon erabilerara pasatzen da, ez? Eta horiek jasotzen dira hiztegi arau emailetan, hiztegi orokorretan, hiztegi elebidunetan eta bar. Bi arlo horiek oso ondo bereizten ditugunak, batzutan nasgarriak izan daitezke hortan aritu ez den jendearentzat. Orduen, pertsona proposarekin gaude galdetzeko, musukoa den edo maskara den, nola da, Josean? Adibide ona da, musukoa da neologismo bat. Musukoak euskaraz lehendikan bazeuden, baina bestea dira batekin erabiltzen ziren, basailekoa esateko esate baterako, bestea dira bazuten
erabiltzen zen arloetan, baina momentu baten hiztun batek proposatu zuen maskara izendatzeko egokia izan zitekeela. Erabilera horretan arrakasta izan du. Hori da neologismo mota bat. Neologismoak izaten dira errealitate berriak izendatzeko behar ditugun hitzak edo esamoldeak, eta batzuetan askotan etortzen dira inguruko ardaretatik, nagusiki hizkuntza hegemonikoetatik eta gure kasuan ingelesetik edo inguruko ardaretatik, ezta? Orduan, baina hori ez da neologismoak sortzeko mekanismo bakarra. Beste batzuk izaten dira, hizkuntzak bera, gure kasuan euskarak, lehendik badituen hitzei adiera berri bat gehitzea. Eta musikaren kasu hori izan da, ez? Lehendik beste adiera bat zeukan, eta orain gehitu zaio beste adiera bat, eta bere bidetxoa egin du, ez dakigu zenbatereneko bidea egingo duen, eta halako batean adiera hori ere hiztegietan jasoko den egunen batean, edo hiztegiara goi mailera iritsiko den. Hori da adibidez neologismoa, momentu batean guk hori datatu behar izan dugu, kontrolatu behar izan dugu. Hau, halako urtetan gertatu da, arrazoi honegatik. Gero gertatzen dena da, bilakaera hori, hain gure ganatzen dugula, hiztunek haien oharkabean bizitzen dute hori guztia, baina guk hizkuntza kontrolatu behar dugunez, gure hiztegiak eta gure tresnak egiteko, adibidez guk egiaztatzaile automatikoak egiten ditugu, OBLX zuzentzaile automatikoa eta bar, horren hitz berriak tresna horiek ezagutzeko, zuk sartu behar dituzu. Bestela tresnak ez ditu ezagutzen edo okerreko proposamenak egin ditzake. Manditzake okertzat, zuzenak diren formak, edo egokiak diren formak. Eta lan hori egiteko ezinbestekoa dugu jarraipen oso estu egitea hizkuntzari, eta jakitea aldaketak noiz gertatzen diren, noiz sortzen den forma berriak, noiz forma berri horiek noiz iristen diren hiztegira, eta neoloteka da horren guztiaren emaitza. Haietu gara orduen, gaiera, modu pixka zeharkako batean, neoloteka zuzen ere, ontarako sortu duzuen tresna, ez dakit, azaldu duzu gutxi gora beraz zer den, baina, ez dakit, nola funtzionatzen du, ez dugu erran gainera interneten dagoen portal, webgune bat dela, nola funtzionatzen du neolotekak? Neoloteka da nolabait biltegi bat, horrelako esamolde berriek edo erabilera berrien biltegi bat. Oraingoz, oso forma gutxi sartu ditugu, helburua da poliki-poliki horiek osatzen joatea. Azken batean da atari bat jartzen duguna sarean, jendeak ikus dezan guk orain arte etxe barrurako egin dugun lanaren lagin bat. Erakusleiho bat izaten dira horrelako neologismoen biltegiak edo neologismoen behatokiak edo nahi duzun bezala izendatu ez. Erakusleiho bat izaten dira hizkuntzaren bilakararenak, eta hori da duten funtzioetako bat, batetik dokumentatzea oso ondo jaso diren forma berriak, esan bezala oso importantea dalako hizkuntzari begira, hizkuntzan oinarritutako edozein tresna zerbitzu edo produktu eskaintzeko oso ondo jakin behar duzuen noiz sortu den forma bat, noiz dokumentatu den, nondik iritsi den. Horretarako lagungarriak izaten dira horrelako biltegiak, behatokiak, eta bestetik ematen dute hizkuntzaren bilakaeraren berri. Eta hori oso lagungarria da hiztunak ohartarazteko hizkuntza zenbat aldatzen den. Guk askotan esaten dugu, adibidez urte bukaeran aitzakietzat hartzen dugu urteko hitza edo urteko hitzak zerrenda bat egiten dugu, eta guretzat deigarriak izan diren neologismo eta horrelako batzuk biltzen ditugu urtearen errepaso bat egiteko. Horren berri ematen dugunean beti esaten dugu horiek guztiek balio digutela ohartarazteko zenbat aldatzen den euskara urte batetik bestera oharkabean, eta hori horrela da, aldaketak etengabekoak dira, eta batzuetan momentuan barneratzen ditugu hitz berriak eta ez gara konturatzen. Bilakaera hori da nolabait hizkuntzak bizi berritzeko duen gaitasunaren adierazgarri bat. Eta hori importantea da ez bakarrikan hizkuntzarekin lan egiten dugunontzat, baita nolabait hizkuntzaren prestigioari begira ere.
Inguruko erdaretan, inguruko hizkuntzetan, neolotekaren antzeko egitasmoak daude, eta euskarak ere uste dugu behar duela horrelako erakusleiho bat. Horrengoz oso xumea dana, horrengoz forma gutxi sartu ditugulako, baina izango da erakusleiho bat euskarak duen biziberritzeko eta eraberritzeko gaitasuna hori erakutsiko duena. Eta hori ere da horrelako egitasmoen funtzio bat. Pixka bat hori da helburua. Horregatik ez ditugu sartu guk dauzkagun milaka neologismoak ez ditugu sartu batera, esan dugu, hemendikan aurrera hasiko gara sartzen pixka bat adierazgarriak izan daitezkeenak, oreka bat ere bai beraien artean, batzuk izango dira, musukoren kasuan gertatzen den bezala, badira bat gehitzen zaiola lehenekan dagoen hitz bati, beste batzuetan izango da, ingelesetik datorkigun forma bat euskarara egokitu dugula, edo kalko bat izango da, eta pixka bat oreka bat bilatu, batzuetan garkotasunarekin edo albisteekin lotura dutenak izango dira, beste batzuetan ez. Pixka bat, joko hori emango digun hautaketa batekin eta elikatzen joan poliki-poliki jendearentzat eta erabiltzaileentzat ere, pixka bat erreferente izan dadien zalantzak dituztenean, hau nola esan da. Askotan itzultzaileek edo erabiltzaileek behar izaten du badaki kontzeptu bat berria dala edo ez dakizu nola dagoen adierazi hori euskaraz eta hiztegietan oraindik ez da jaso. Orduan hasi behar du bilaketa lan bat egiten, besteek nola esan duten edo besteek erabili duten ikusteko, ez? Pixkat aurrelan hori nola guk egiten dugun gure lanetarako, hori sarean jartzea pentsatzen dugu lagungarria izango zaiela. Beraz, nolabait ere hori izango dalako, webgune bat, portal bat, igor sartzen naiz, eta hiztegi moduko bat honen da, ez? A-tik Z-ara, ez dakiz zer, eta hor sartuko naiz, eta honen dire hitz batzuk, baino, aurratzen zenuen, Josean, hau zuek egiten zenuten lana da, jadanik, hau da, ez da orain txen derrepente lan berri bat egingo dela, baizik eta erakusleio bat horrena. Bai, hori da, azken batean da, pixka bat partekatzea orain arte daukagun ezagutza hori eta hemendikan aurrera nola lan hori egiten jarraitu behar dugun, egiten dugun hori pixka bat jendearekin batera partekatuz egitea eta bide batez ematen diogu jendeari ere aukera lan horretan laguntzeko. Norbaitek esaten baldin badu jo bida. Badago hemen errealitate berri bat edo kontzeptu berri bat ezagutzen ez nuen eta bida. Euskaraz horrela ikusi dut idatzia halako egunkaritan edo garko irratsaio batean hori esan dute. Inprimaki baten bidez badaukate horrelako proposamenak bidaltzeko aukera, guk aztertuko ditugu, egunean zehar beste bat hautagai aztertzen ditugun bezala. Eta erabakiko dugu, sartzekoa dan neolotekan, noiz, agian sartzeko izango da, baina ez justugun honetan, igual aurrerago, edo egingo du beste biltzen ditugun forma guzti horiekin egiten dugun prozesu bera. Esan behar dut, ez dakite adierazten dudan, edo isilbidez edo geratu den hor erdi ulertua, guk egunero egiten dugu bereziki prentsaren eta komunikabideen jarraipen oso astua. Hartzen ditugu euskarazko prentsa idatziaren iturri nagusiak eta horiek modu sistematikoan arakatu izan ditugu orain arte eta neolotekak ere behartzen gaitu bide horretan zehaztasun handiarekin jarraitzera. Eta gero pixka bat modu espontaneoago batean, zailagoa dalako ere bai, ikusentzunezkoak edo errepetako saioak, eta horiek ez dirain erraz kontrolatzen. Produzio osoa horiek bai dira pixka bat modu espontaneago batean biltzen ditugun formak. Eta horiek guztiak aztertzen ditugu egunez egun, hori Aspelitekan egiten dugun lana da. Eta horren azpi emaitza bat edo ondorio bada neolotekan horretan. Hor, aipatzen zen, ez dakit hilabetero edo urtero nola den, 20 hitz berri plazaratuko dituzuela hor, baina hori ez da hilabete horretan nolabait ere zuen hiztegian edo sartu dituzuen 20 hitz berri, baizik eta, ez dakit azken urteetan egon diren neologismo
guzti horiek pixkanaka joango zaretelako hor erakusten, ez? Bai, horre egingo dugu, nolabait entresaka bat, batzuetan, lehendik metatu ditugun neologismoetatikan, hartuko ditugu, adibidez hau, nola, momentu honetan bizpidean, zerbait, biztonen arira edo, nola ipagarri ez honetik honako hau, hori sartzea, eta beste batzuetan izango dira, igual, guk ere jaso berriak ditugun formak. Pizka bat, dalagin moduko bat, elikatzen joatekoa. Egia da, beste erdaretan dauden bibliotekaren antzeko egitasmoetan ez direla oso hiztegi handiak izaten. Ez dira milaka forma egoten normalean. Katalanez eta gaztelaniaz dauden forma antzeko egitasmoetan elikatze prozesua ere ez da esaten oso guk gure buruari ezarri diogun erronka hori baino askoz ere handiagoak ez dira esaten. Orduan, horrengoz, hori da hartu dugun konpromisoa, horri utzi nahi diogu, hori baino gehiago egitera iristen garen bagara, hainbat hobeto denontzat, baina bentsat, gutxieneko ritmo bat ere jarri nahi genion buruari, eta iruditzen zaigu hori nahiko eramangarria izan daitekeela, eta dazkagun baliabideekin, eta eskaini zaizkiokegun orduekin, ze, klaro, lana handiagoa da, baina gero barri badauka komunikazio lan bat, forma bartzaio eta iruditzen zaigu erritmo hori egokia izan daiteke. Joian, ez da ipatzen duzun adibideren bat, hor ikusten aldiren hitz horienak, orain adiaztiaren. Bueno, adibidez atzo sartu genuen desestresatu, eta adibidez hori adibide neko politera, segurazki jendeari neko ezaguna egingo zaio, askotan erabiltzen delako, baina hori iztietar ez da iritsi, adibidez, eta hizkuntzarekin ohituta dagoenak badaki, euskarak horrezkia gehituz, aditz baten gainean, beste aditz batera dezakeela, eta forma horiek egokia direla, eta ez dutela aitzakiarik ez. Baina iztegietan ez dago. Orduan, batzuetan zalantza sor daiteke, hori erabil euskaraz, eta iztegietan ez jaso desestresatu, edo esan behar du estresa kendu, edo beste molde batzuk erabili behar ditut jatorragoak direlakoan. Eta guk, gure ustez ez diogu inolako aitzakiarik ikusten horri, eta erabiltzen da, eta aspalditxotekan gainera dago dokumentatua. Orduan, adibidez, horregatean beste artean, horregatean sartu genuen atzo, desestresatu. Eta horrelakoak, guretzat argiak diren irizpideak, segurazki batzuetan norbaitentzen lagungarriak izan daitezke, iztegietan ikusi ez duelako, zalantza sordadak iokelako norbaitek. Hori da sartu dugun azkeneko forma esate baterako. Kasuistika oso desberdinak izan daitezke neologismoen artean. Eta aski interesgarria arzalpena, hori izan zen, eta horrek ere izan du badoka bere azpi historia, barne historia. Hori izan zen, erabiltzaile batek Twitterren 2016an, ez ditxo garai okaraz banago, izena, proposatu zuen moldea, honeko molde informala zen, adierazteko, mansplaining eta inglesetik handatu horren kontzeptu hori, ezta? Inglesetik hartu dugun forma horrekin izendatzen dugun kontzeptu horretarako. Eta egia da, jatorrian, neko modu informalean sortutako, testuinguru informal batean sortutako forma zala, baina bere bidea egin du. Eta egia da, momentu honetan, euskaraz ez dakagula hori baino ordain hobeagorik, ez? Eta beste erdara batzuetan, adibidez, frantsesez, mek explicación eta espainolez, mansplainingekin batera, macho explicación erabiltzen dute. Horiek ere, izan dute erabilera desberdina batzuetan informalagoa, beste batzuetan izan dira, espainolaren kasuan adibidez, fundeok proposatutako forma txukunagoa edo formalagoa da, baina, bide desberdinak egin dituzte, kasu guztietan orden guzti horiek. Eta euskaraz ere, arzalpenek izan du arrakasta eta bere bidea egin du. Eta orduan, jasotzeko egitu zaigu, inolako zalantzari gabe. Piskat, kontzeptu ezagutzen ez duenarentzat, edo lehenengo aldiz ikusten duenarentzat, agian deigarria esan daiteke, baina
euskaraz beste erdaretan ainako egokitasuna du. Azalpena, hitz interesgarrietako bat. Josean, leheno erratzen zenuen zalantzak dugula, erabili, ez erabili. Hor, hiztegi horretan, agertzen den hitz hori erabili dezakegu. Baina aldi berean hor jartzen du, ez, toki batzuetan, hau ez dago euskaltzaindiaren hiztegian bilduta. Nola da kontu hori? A ber, guk zuzentasunari baino gehiago begiratzen diogu egokitasunari, alegia. Molde bat baino gehiago izan daitezke egokiak testuinguruaren arabera. Hiztuna nolakoa den edo esate baterako idazle batek edo gidoilari batek pertsonaia guztiak ezin ditu hizketan jarri, ez dakit, euskaltzen oso izango balira bezala. Hori ez litzatekelako egiantzeko izango. Orduan, pertsonaia nolakoa den edo hiztuna nolakoa den edo zein den edo ze testuingurutan dagoen forma bat edo beste izango da egoki. Ez nahitan nahi ez hitzik formalena edo jasoen. Orduan, zuzentasunaz baino gehiago egokitasunaz hitz egiten dugu kasu honetan. Eta neolotekaren helburua ez da hainbeste adieraztea zer erabil daitekeen, baizik eta nola erabiltzen den. Gero, inguruak eta beste ingurua bar guzti horiek horiek oso importante direlako jakiteko forma bat egokia dan edo ez den. Egia da batzuetan, formaren bati eragozpenen bat ikusten baldin badiogu, esate bateko, osaera aldetik eragozpenen bat baldin badauka, inguru ustez behintzat, hori esan bidez adierazten dugu fitxan bertan, esaten dugu, hobetxik gabeko forma da edo olako molde bat erabili dugu. Hala eta guztiz ere, esaten dizut, gidoilari batek batzuetan horrelako formak ere erabili beharko ditu, halako pertsonaia baten ahotan esate baterako. Baina gure asmoa ez da arau emailea izatea, baina ez gara arau emaileak, euskararen kasuan dakizuen ez arauak ematen dituen erakunde bakarra euskaltzaindia da, baina ez gara preskriptiboak emaile hortan, baizik eta jasotzen dugu erabili dena. Erabileraren kopuruak ere badu adierazgarritasuna kasu honetan. Beraz, horrek erran nahi du, hor agertzen diren hitzak erabiltzen direla, ez? Erran nahi du, zeren badago aukera ere bai, hitzak proposatzeko. Baina hitzak proposatu ezin da izan, ez dakit, ni nire etxean izan dudan azken burutazioa. Izan behar du, nonbaiten atera den hitza, nonbaiten erabiltzen den hitza izan behar du. Hori da, neolotekarien funtsa hori da, dokumentatzea erabilera. Orduan, guk jaso ditugun forma guzti horiek nonbaitetik hartu ditugu, ez ditugu guk sortu. Hau izan daiteke molde egokia honako hau adierazteko. Edo landari honi esan dizaioket honela eta niri forma txukun nahi ditzen oso ondo. Baina hori ez baldin bada benetan erabili, hori ez da jasotzekoa horrelako egitasmoetan. Ez neolotekan eta ez bestelako neologismoen biltegietan. Behatokietan ez da jasotzen. Egiten dena da, erabilera errealaren gainean oinarritutako dokumentazio bat. Horregatik, primaki horren bidez, erabiltzaileek bidal ditzaketen formak ere eskatzen dugu horrelakoak izatea. Eta ez zuzen ere eskatzen dugu zehaztea halako egunkaritan, halako aldizkaritan edo halako liburun telebista saio honetan ikusi dut, halako egunetan, ahalik eta zehaztasunik handienarekin, gero guk hori egiaztatzeko eta datu horiek ere jasotzeko. Azken batean, dokumentatzen duguna erabilera delako. Beraz, zuek dokumentatuko zenutan ongi ulertzeko izango zen, zuen hiztegi horretan sartzen bada, erran nahi duena da, hitz hori erabiltzen dela. Erabiltzen dela eta aitzakiarik, aitzakien nabarmenik ez duela erabiltzeko jakina molde bat gramatikala baldin bada, horiek ez ditugu jasoko. Baina gutxieneko baldintzak betetzen baditu eta gutxienekoa da gramatikala izatea eta eragozpen handirik ez izatea jasotzekoa da. Beraz, nik hitz berri bat proposatu nahi baldin badu, trukoa da, Twitterren edo prentsan matxakatzea hitz horrekin, eta jendeak hasten badu erabiltzen, orduan ez? Bueno, hitzak horrela sortzen dira, Artzalpen horrela sortu zen, musukoren erabilera ere esate zute,
hiztun batek, izen abizenekin, denok ezagutzen dugun hiztun batek proposatu zuen erabilera hori, eta sekulako arrakasta izan zuen. Hori da hizkuntzaren bide naturala, berezkoa. Hitzak norbaitek erabiltzen ditu lehenengo aldiz, eta gero ingurukoek forma horiek egokiak direlakoan, edo ulergarritasunari laguntzen diotelakoan, bere egiten dituzte, eta hortikan horrela da hizkuntza den sorrera. Eta gero, Josean, hitz zerrenda guzti horretako batzuk hartzen ditu euskaltzainek eta onesten ditu. Erraten ditu, erabiltzen aldirela edo zuzenak direla. Euskaltzaindiak urtean bitan eguneratzen du bere hiztegi digitala. Bere hiztegi arau mailaren bertsio digitala, hobeto esan da. Eta horien artean noski badaude neologismoak eta badaude lehendikan aspalditikan erabili diren formak neologismoak ez direnak, baina testuetan nahikoa lekukotasun izan ez dutenak, demagun sexuari buruzko hainbat gauza, agian ahozkoan oso ohikoak zirenak edo izan direnak, testuetan agian ez dira beste aldiz agertu, eta nola euskaltzaindiaren hiztegiaren oinarria testuetako, korpusetako lekukotasunak diren, behar dute gutxineko kopuru bat edo agerraldi batzuk esatea, ezta? Forma horiek, eta batzuetan gertatu da, forma bat ahozkoan oso lagunartekoa dalako, edo arrazoirengatik oso ezaguna den forma bat, hiztegietara ez iritsi izana, baina ez berria dalako, baizik eta idatzian edo bestelako korpusetan jaso ez delako. Jaso ahala, agerraldi kopuru hori nabarmen ezan ahala, pasatzen da hiztegietara. Eta printzipioz guk jaso ditzakegun neologismoek ere bide bera ingo lukete, non eta balin eta erabilera kopuru hori adierazgarria baldin badu. Eta hala sartu zen, azkenean sukaldatu, Sukaldatu esango nuke ez dago oraindik hiztegi arauen mailan, ez? Ez dago sartua? Esango nuke ez. Nik oso memoria txarra dauka, baina begiratu beharko lugu, esango nuke ez. Ez dago sartua. Esperatu beharko dugu orduan urte pare bat oraindik sukaldatu. Agian oker nago, baina esango nuke ez dagoela. Josean, aprobetxatuko dut ere galdetzeko. Euskara hizkuntza bizia da zentzu horretan, biziagoa, ez dakit galdera horrek zentzurik duen. Hau da, neologismo gehiago edo gutxiago izaten ditu bertze hizkuntzek baino? Nik esango nuke beste hainako bizitasuna duela euskarak, eta zuzen ere hori egiaztatzeko balioko duelakoan edo balegarri izango delakoan gaude neoloteka. Euskaraz hitz egin dezakegu, ez bakarrik fisika nuklearrari buruz, baizik eta edozein gairi buruz beste hizkuntzetan adina, eta beste hizkuntzetan hainako zehaztasunarekin. Horrek esan nahi du, gaur-gaurkoak diren gaiak, azterketa adimen artifiziala, edo mila kontu sortu berriak direnak, edo oso berriak direnak ere hizketa gai direla euskaraz. Eta beraz, euskara alde horretatik beste edozein hizkuntza bezain bizia da. Gertatzen dena da batzuetan inguruko hizkuntza hegemonikoen presioagatik eta badugula zenbaitek baduela ideia hori bizitasun gutxiagoko hizkuntza dela edo baliabide gutxiago ditugula euskaraz gauza berriak izendatzeko, eta ez da egia. Zuzen ere hori da guk beste bat frogatu neko genukeen gauzetako bat neolotekarekin. Bertze irizpide bat, Josean, jarri duzuena neoloteka honetan, da ez direla onartuko, nolabait ere, sexu eta genero jazarpena edo bazterkeria sustatzen alduten hitzak, ezta? Bai, useik beti danik izan du, aspaldi danik izan du konpromisoa gizonen eta emakumeen arteko berdintasunarekiko. Eta hain zuzen ere emakundek aitortua dio erakunde gisa konpromiso hori. Berdintasunen aldeko erakunde izendatu bat emakundek beste konpromiso horregatik. Eta iruditzen zitzaigun hori funtsezko irizpide bazala. Hizkera sexista sustatu
nahiko duten egitasmorik gustu abian jarriko, eta beraz, horrelako formak erabaki dugu esartzea neolotekan, pentsatuz, esartze horrek ere bultzada bat ematen diela, horrelako formak. Bueno, bortxe, neoloteka denendako eskuragarri, hitz aski ederrak eta interesgarriak, baita kontzeptu berriak ikasteko balio duena, ni sartu naiz hor, eta ja, ez dakit, 2 edo 3 kontzeptu berri ezagutu. Bai, hori ere... Ez dakit zer, demisexuala hau bertze, balio du ere bai egoteko pixke, ez dakit, eguneratuagoa gugero. Bai, hori horretarako ere balio du, esan, kontzeptu berri horiek, batzuetan ez dira denak kontzeptu berriak izaten, hori ere egia da. Lehen esan dizudana, mikromatxismoa adibidez, basta kontzeptu berri bat, momentu batean, hori izendatzeko behar berri bat sortu da, baina lehendikan dagoen realitate bat da. Baina egia da, beste batzuetan, balio duela, hori, agian zuk entzun ez dituzun, edo ikusi ez dituzun hitz batzuk, edo esamolde batzuk ikasteko. Hori ere bada, gure egiteko bat, eta entzuten ere pixkat ezagutza hori partekatzea. Neoloteka, uzeik abian jarri duen tresna berri eta interesgarria, hortxen bilatu dezakezue saretan, interneten arazo handirik gabe, eta hortxen, kuriositatea asetzeko ere ikusteko termino berriak zen dira, ikusteko, zer den erabiltzen dena, eta, hoixeanek erraten zuen bezala, erakusteko, azkenean, euskara ere hizkuntza bizi bat dela, eta nola joaten den, berritzen eta moldatzen gure egunerokotasun honetara guk, gure partetik segituko dugu borrokan, sukaldatu bertan eta euskaltzaindian onartu arte, eta xaloer edo xaloazale ere akaso izan dut. Goixean Zabiriain, erraten genen bezala, uzeiko kidea, hemen, neoloteka, tresna berri hau zertan datzan azaltzen. Goixean, mila esker hartutako denbora honengatik. Zuei, eskerrik askotan nahi duzun arte. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako zenbait albiste. Barainainen honako oharra jarri du udalak. Nafarroan bizi den atzerritarra bazara, 18 urte baino gehiago badituzu eta 2023ko maiatzaren 28ko udal hauteskundetan botoa eman nahi baduzu, eman izena atzerriko egoiliarren hauteskunde erroldan, zere gazteleraz. Informazio guztia Barainaingo webgunean. Baita ere Barainaingo udalak kirol jardueratan izena emateko eta berritzeko epea zabalduko du 2023ko urtarrilean. Kirol ikastaro eta tailerrak gazte helduei zuzendutakoak dira, 2. lauhilekorako. Otsailaren 1. maiatzaren 30 bitarteko ikastaro izanen da. Iruñean Zibiboxek 277 ikastarotan arte plastikoak eta eszenikoak, ongizate fisikorako estrategiak, IKTak, hizkuntzak edo sukaldaritza ikasteko aukera eskainiko du datorren lauhilekoan. Denentzat, urtarrilaren 9-tik 16ra egongo da zabalik aurretiko izen ematea. Baita ere, kontzertu antzeztu batek irekiko du larunbat honetan urtarrilaz jaialdiaren 6. edizioa. Urtarril osoan zehar jaza jendearengana hurbilduko duena, emanaldi eta hitzaldien bidez. 7 kontzertuk jazaren historiari buruzko 3 hitzaldik eta aurreko edizioetako atzera begirako erakusketa batek osatuko dute egitaraua. Eta iraunkortasun eskolaren urteko lehen hiruhilekorako programazioa abian da. Hondakinen kudeaketa eta berrerabilera ardatz hartuta. Tailerrak, erakusketak eta hitzaldiak antolatu dira, guztiak doakoak eta herritarren zientziaren laborategia berrargitaratu da. Eta azkenik, Alde Zaharreko Isuri Baxuko eremutik zirkulatzen duten ibilgailuek ez dute ingurumen bereizgarririk izan beharko beren ibilgailuetan. Hilaren 1. aurrera, Alde Zaharreko sarbide kontrolatutako eremua, Isuri Baxuko eremu izena hartu du estatuko araudira egokitzeko.
politikak batzutan balio du ere bai gauzak azaleratzeko, eta oraintxe jakin dugu, hain zuzen ere, trans pertsonek beren aldaketa genitalak ekiteko, nahi zen ezkero, ebakuntza hori egin, Nafarroatik kanpo, eta urrunxko gainera joan behar izaten dutela, Malagaraino, kasu handitzetan, eta hain zuzen ere, egoera hori aldatzeko proposamen interesgarri bat egin du Geroa Baik, eta horretaz, eta bertzegai batzutaz ere solasteko aukera izanen dugu, Javi Arakama Geroa Baiko parlamentariarekin. Hementxen, gaur arratsaldean gurekin duguna. Arratsaldeon, Javi. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, mila esker gurean egoteagatik. Javi, zuei gonbiteagatik. Hitz gutxitan, zein da egin duzuen proposamen hau, eta konta iguzu, zein bizket egoera, orain trans persona horiena? Bai, pare bat bilera eduki dugu, trans pertsonen eskubideak edo defendatzen dituzten hainbat elkarterekin, eta, eskakizunen artean, beste batzuk zeudelako, baina, horiek nahiko bide honan dijoaz, hezkuntzan protokolo bat, eta, gauza ezberdinak, baina eskakizunen artean bazegoen hau, ez? Duela ja urte batzuk, Malagako zentroa, ospitala, da erreferentzia zentroa Nafarroako transpersonentzat, eta ara joan behar dute, ez bakarrik bakuntzak egitera, baizik eta aurretik egin behar diren probak egitera, batzutan neurriak hartzera eta ezer gutxi gehiagora, osea, nahiko egoera gogorra da haientzat, ez? Eta orduan, esan ziguten, eta egia da, genekien ja, Gurutzetako ospitalean, Bizkaian duela urte batzuk, bultzatzen ari dira eta egiten ari dira arrakastaz ebakuntza hauek, eta zehazki gehien bat faloplastia eta vaginoplastia, eta orduan, zergatik ez, Nafarroak sinatzea hitzarmen bat Euskadirekin eta behar duten pertsonak ara joan ahal izateko, ez? Kontuan hartu behar dugu, gainera, Malagako zentroa oso demandatua dela eta itxaron zerrenda erraldoiak dituela. Itxaron behar dute normalean pertsona hauek 6-7 urtez ebakuntza bat egin ahal izateko. 6-7 urtez? Bai, ikaragarria da itxaron zerrenda, eta gainera batzutan loteria moduko bat da. Batzutan Andaluzian paziente gutxi baldin badaude, igual askartzen dute pixkat, baina Andaluzian gehiago daudenean, lehentasuna, normala da, haiek dira, ez? Orduan, ez dago oso ongi protokolizatua, eta horregatik ere eskatzen diogu Espainiako gobernuari mozio honetan, pixkat antolatzeko, ordenatzeko Espainia mailan dagoen sarea. Daude zentro ezberdinak, baina bakoitzak ez dauka asignatuta zonalde bat, ez? Eta nik uste dut garrantzitsua dela hortan ere sakontzea, antolatzea hobeki eta ordenatzea egoera. Orokorrean, eskaera da, eskaintza baino nahiko txoundiagoa kasu honetan? Bai, desente. Kontuan hartu behar dugu, bakuntza hauek nahiko berriak direla estatuan, Malagakoa da aitzindaria, baina adibidez Bizkaian duela ez hainbeste egiten dira, eta nahiko espezifikoak, ikasi behar da ongi, teknika, arlo teknikoari begira, nahiko komplikatuak omen dira. Orduan, Gurutzetan badakigu ongi egiten ari direla, jendea pozik ateratzen dela, eta orduan, noski, guazen hitzarmen hori sinatzera, eta hemengo transpersonak ara bidaltzera, hori nahi eta behar duten nentzat behintzat, nik uste dut bizi kalitate aldetik eta hobekuntza polita izan daitekeela. Gainera aipatzen zenuen, Javi, ez dela bakarrik atea ebakuntza egitera, baizik eta gero, behar dituzten segimento guztiak, ikusteko ongi dagoen, izaten alda urtetako kontua, Malagara joan behar izatea, noiz behinkak? Hala da, bai, aurretik eta ondoren, ez? Eta, kontatu izan digu, izen abizenekin nola, batzutan pisua eta neurriak eta hartzera joan behar izan duten araño, 900 kilometro baino gehiago, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Orduan, gure ustez aukera argia da, eta egia da Nafarroan ez dagoela momentu honetan behintzat modurik ebakuntza hori bultzatzeko, guazen Bizkaiara deribatzera, eta haiek nahiko argi zeukaten. Guk ongi ulertzeko, Javi, hau parlamentoan onartu behar den zerbait da, nola funtzionatzen duen? Bai, parlamentoan eztabaidatuko da, hemendik aste gutxira, eta nik espero dut ateratzea mozioa, hitz egin dut pixkat nire beste taldeetako bozeramaiekin, eta orokorrean ongi ikusten da, eta nik uste dut
gehiengo zabal batek babestuko duela mozioa, eta da, bueno, ez da vinkulantea, ez da derrigorrez bete behar, baina parlamentuko zati garrantzitsu batek esaten baldin badu, uste dugu hemendik joatea garrantzitsua dela, normalean gobernuak onartzen du eta pausoak ematen hasi beharko lukela izter hori gauzatu ahal izateko. Noski, guri ere dagokigu kontrol, iniziatiba bakoitzaren kontrola egitea, ez? Orduan, onartzen bada hemendik 2-3 astera, hemendik ez dakit zenbat aste edo hilabete, noski, egon beharko dut galdetzen eta ziurtatzen ze pauso ematen ari diren hori gauzatu ahal izateko. Hala izatea espero dut egia esan da. Ez dakit, Javi, hortan ere ikusten diren erresistentziak pixket Euskaldunen kontra, norbaitek igual parlamentoan erranden du, haizu, karo, ez? Justo Euskadirekin egiten da hitzarmen hau, ez dakit hor navarrismo horrek nolabait ere eragiten du, edo, kasu honetan. Bueno, auskalo, izan daiteke norbaitek proposatzea beste zentroren bat, baina kasu honetan nik uste dut, ez dut espero egia esan da, nik uste dut Gurutzetako ospitalak demostratu duela bere kalitatea, aldi berean elkarteen eskutik gatoz, guri ez zaigu gustatzen bururatu zaizulako aurkeztea zerbait, baizik eta kontrastatzea funtsezkoa da, sektore ezberdinekin eta kasu honetan bai naizen elkartearekin, transkoloreko ordezkari batzuk ere komentatu diegu haiei eta ados daude, orduan elkarteak ados daude, orduan ez dut uste arazorik egon behar duenik. Beste arlo batzutan egia da ikusi dugula gehiagotan joera bat gauza batzuk eramatekoa beste latitude batzutara, eta hor gure eztabaidak ditugu bai. Aukera bat da, etorkizun batean Nafarroan bertan izatea olako ebakuntzak egiteko zentro bat, edo ez da beharrezko, ez duzu ikusten beharrezko alako? Bai, izango litzateke, hemengo persona transexualentzat, izango litzateke interesgarria, gertuago egonen litzatekelako ez. Nik uste du dena den, aztertu beharko litzatekela ongi. Hau da, ea masa kritika nahikoa daukan, ea zenbat pertsona hitz egiten egon gaitezken, datuak eskatu ditugu, Espainia mailako datuak dira, askotan Malagako ospitalean daude, orduan datuak eskatu ditugu senatuaren bitartez, Koldo Martinez gure senatariaren bitartez eta jakin nahi dugu ongi zertan dagoen kontua, zenbat pertsona izango lirateken eta bar. Epe motzean ez dut ikusten, egia esan da, ze horrek ere exigitzen du, lehen komentatu dut, arlo teknikoan ez omen da bat ere ebakuntza erraza, ez omen dira, ze ezberdina dira, eta orduan, trebakuntza bat, eskatuko luke, espazio bat, masa kritika nahikoa, baina hala baldin bada, zergatik ez. Horregatik ere, mozio honetan, bigarren puntuan, komentatzen dugu, eskatzen diogu Espainiako gobernuari, berak ditu datu guztiak eta pixkat antolatzeko. Iparraldean egon behar dira pare bat, izan behar da Katalunian Euskal Herrian, Galizian Euskal Herrian, ez dakit, ikusiko dugu, Madrilen argi dago masa kritikoa nahikoa dagoela, zentralitateak espazioan ere ematen die, garrantzi hori, baina zentzurik ez daukana da, noski, Nafarroakoak jeitsi behar izatea Malagaraino, bertan, Euskal Herrian bertan, beste zentro bat kalitatekoa edukita. Nafarroan eginen den, ezin dizute erantzun hola, bote pronton, ikusi arte pizkatxo bat, aztertu arte, benetan ze eskairi maila dagoen. Datu horiei dagokionez, ezagik badugun zerbait, daturik Espainiar estatuen zenbat ebakuntza egiten diren, zenbat pertsonak behar izaten dituzten, ezagik zerbait dakigun horretan? Datu zehatzik ezin dizut eman, esan dizuten bezala duela gutxi eskatu genituen datuak eta oraindik ez dizkigute erantzun, orduan ez dut hankasartu nahi, zehazki ez daukat, baina argi dagoena da momentu honetan askoz eskaera gehiago daudela eskaintza baino, eta hor dago lehen komentatu dugun Malagako itxaron zerrenda. Ez da normala edo zein ebakuntza egin ahal izateko 6-7 urte itxaron behar izatea, ez da normala, eta ulertzen dut, inoiz ez dira halako ebakuntzak egin, Espainia mailan, egia da, duela gutxi hasi zen, eta kontuen hartu behar dugu, daudela pertsona asko, hamarkadaz, itxaron behar izan dutela, orduan, orain nolabait ulertzen dut, enbudo moduko bat gertatu dela, badago atasko bat,
eta egoera normalizatzen denean eta behar diren ebakuntzak urtean egiten direnean eta pues bueno, ikusiko dugu, baina momentu honetan hori, argi dago zentro gehiago eskaini behar dutela ebakuntza hau. Javi, norbaitek pentsatuko du, aizu, bale, baina kolak ez da kaiendu, ez? Badakigu Nafarroan baditu dugula Kristoen itxaron zerrendak, ez? Agertu zen berrietan, lerroburu batzuetan, hilabetetakoak, ez? Kontsulta bat egiteko, hau lehentasunezko zerbait alda. Lehentasunezko kontu bat da, eskubidez ari garelako. Legeak jasotzen du, pertsona transek eskubidea daukatela, nahi badute, ebakuntza hauek egiteko eta bermatu behar dugu, ez? Hori praktikan gero hala izatea. Eta are gehiago esango nuke, incluso merkeagoa izan daitekeela Bizkaian egitea gauza hauek Malagan baino. Baina horretaz aparte edozein kasutan, garestiagoa aterata ere nik uste dut bermatu behar direla pertsona transen eskubideak dena den gauza batek ez du besteak entzen, ez? Pentsatzen dugu esfortzu berezia egin behar dela itxaron zerrendak jeisteko, daude gehiegizko mailatan, baina horrek ez du ekarri behar beste pertsona batzuen eskubideen murrizketa bat, ez? Kasu guztietan, osasun publikoa nola baitere hobetzea pentsatzen dut xedea izango dela. Javi, galdetu nahi zuen ere transez ari garela ere orokorrean pixket alorren eta solasteko. Hemen egon ziren azkenekoan nahi zeneko kideak, eta haiek errantziguten Nafarroa, Espainiar estatuari dagokionez, erkidego bezala, ez dakit lege aurrerakoienetako bat duen eremua dela, ez dakit ala ikusten duzuen. Bai, Nafarroan 2017an onartu zen foru lege bat, 8/2017 izenekoa, eta hor jasotzen dira orain, Madrilen azken hilabete hauetan eztabaidagai egon diren hainbat kontu, ez? Besteak beste eta batez ere esango nuke genero autodeterminazioarena, ez? Horregatik niretzat pixkat ez dakit oso debate pixkat antzua den eta guzti estatuan egon dena gai horren inguruan, ze Nafarroan 5 urte terdi daramazkigu hori bermatuz gure herritarrei eta ez da duz gertatu. Ez da arazorik egon entzuten diren zurrumurru horiek, ez hor, ez dakit, ez, abusadoreek esango duten, saiatuko diren aldatzen sexuaz legeak ez eragiteko, edo ezberdin, entzuten dira oso gauza arraroak, ez? Eta Nafarroan ez da halako deus gertatu, ez da inolako arazorik egon, persona transek eskubide hori efektibo egin ahal izan dute, benetan haien autodeterminazioa praktikara eramateko eta haien izena, haien aldatu ahal izateko ala nahi izan dutenean, eta gertatu den gauza bakarra izan da, haiek eskubide gehiago izan dituztela, eta inork ez du eskubide gutxiago izan, ez? Eta hau garrantzitsua iruditzen zait gogoratzea eta aipatzea, zeren hori gertatuko da estatuan. Orain onartzen denean behin betikoz, eskubide gehiago edukiko dituzte pertsona batzuk eta besteek berdinak. Hau ez doa inoren kaltetan, ez? Oraindik legea Espainian tramitatzen ari da, eta senatura joango da, oraindik, eta guk senatuan Koldo Martinezen bitartez emendakin batzuk sartuko ditugu, elkarteek eskatutako kontutxo batzuk aplikatu ahal izateko. Nik baimena emateko adinarekin, hor daude zalantza batzuk, eta saiatuko gara hobetzen, baina guk onartzen dugu lege honek hobetzen duela haien egoera. Gehien bat, Nafarroak eskuduntzarik ez daukan arloren batean, adibidez, erregistroan, orain estatuko lege honi esker, hobekuntzak egonen direlako. Beraz, pentsatzen dut, lertzen dut, orokorrean, positibotzat baloratzen duzuela legea. Bai, hala da. Eskubide gehiago onartzen dira, pertsona gehiagoarentzat. Eta, konprobatu denez beste erkidego batzutan, besteak beste, Nafarroan positibo izan dela orokorrean jendearentzat, zalantzari gabe aurrera horrekin. Batzutan hola izaten da, ez, Javi? Kristoin ez dakite hautsak arrotzen dire, ez dakite da bidetan eta ez dakite kristoin iskanbila, eta gero resulta toki batzuetan aplikatzen zen eta inungo arazorik gabe, ez? Batzuetan
erran dut ematen diogu kristuen arreta gauzei, gero arreta espazaile ematen gauza erabat normalak konsideratuko genituenak, ez? Bai, hala da, ez dakit, ez. Gai honekin edo berdintasun arlotik atera gabe, gertatu zen, iskanbilak egon ziren Espainia mailan, ley del matrimonio homosexualaren arira, ez? Eta, haizu, onartu zitzaizkien eskubide batzuk pertsona askori, gero, aplikatu ala ez, haiek praktikara eraman ala ez, eskondu ala ez, bakoitzak erabakiko du, ez? Baina eskubidea onartzen da, eta inork ez du galtzen, ez? Eta handik urte batzutara, konprobatzen da nola elegitea konstituzioaren aurrean jarri zuen PPek adibidez, edo PPko kide batzuk, homosexuala direnak, hasten diren eskontzen lege horri esker. Hori oso polita da. Niri oso polita iruditzen zait. Kontra egin duzu, baina hurrengo egunean onartzen duzu praktikan hobekuntza bat izan zela, ez? Zoritxarrez, batzutan ez dugu ikasten, eta hurrengo aurrera pausoan antzeko gabiltza, ez? Baina nik uste dut, iskanbilaz aparte ez dela arazo handirik egonen. Javi, aprobetxatuko dugu hemen zaudela ere galdetzeko, hor daude, maiatzan, hauteskundeak, legegintzaldiak itzen nahi da, gainera horreitzen sartu gara urte berri batean, bakit galdera handia dela, baina gutxi gora bera, nola baloratzen duzue ez dakit atzera begira urte hauek? Positiboki, zalantzari gabe, egon dira haien gauzak eta sartuko gara horretan ere, baina hitz egingo nuke 4 urte hauetaz eta hitz egingo nuke azken 8 urtez, ez? Nik uste dut aldaketa potente bat eman zela 2015ean, hor PSN alderdi sozialista ezen beharrezkoa izan, aldaketa gozatzeko, orain arte beharrezkoa izan den guztietan 2015era arte kale egin zuen eta eskuinarekin lerratu zen, 2015ean ezen beharrezkoa izan, eta beste 4 alderdiok, Izquierda Esquerrak, Alduguk, Bilduk eta guk, gero babaik, bide bati ekin genion, ez? 2019an, herritarrek bozkatu zuten berriro ere ezkerreko gehiengo argi baten alde, kasu honetan indarre aurrerakoien artean bozkatuena izan zen alderdi sozialista, eta gure aldetik argi geneukan bide horretatik jarraitu behar genuela, ez? Kasu honetan ez gobernua lideratzen, baina bai gobernuan egonda eta lagunduz, ez? Nolabait kasu honetan Maria Txibite gobernuko presidentea, ez? Eta batzutan esaten da, nahikoa alda eskuina gobernutik kanpo edukitzea, ez da nahikoa, baina oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, eta gogoratzen badugu pizkatxo bat haiek, ez dakit, egiten zituzten politikak hainbat arlotan, memoria pizka bat baldin badukagu, ikus dezakegu zenbat aldatu diren gauzak eta zenbat aldatzen ari diren, ez? Eta oraintxe bertan egon gara hitz egiten, ez? Pizkat berdintasunez eta zenolako 2015ean adibidez, esen existitzen gaur egun dagoen berdintasunerako institutoa, garai horretan zen familia eta berdintasunerako institutoa. Da, ñabardura txiki bat, baina handia da, simbolikoki oso handia zen, ez? Familiak bere arloa dauka, baina ez desaguna ahaztu, ez? Hori gertatu da hainbat arlotan, arlo askotan nik uste dut aldaketa sakonak gauzatzen ari garela, oraindik desente falta da, guk daukagun gizarte eredura iristeko, baina 8 urte hauetan nik uste dut aurrera pauso politak eman direla. Zentratzeagatik pizkatxo bat, edo zehazteagatik arlo batzuk, nik uste dut adibidez, etxe bizitza arloan, berdintasuna aipatu dut, sakonduko dut pizka, zabalduko dut pizka begira da, etxe bizitza arloan adibidez, eskuinaren modeloa zen, ladrilloaren burbuia eta eraiki, baina prezioa jaitsi gabe eta prezioak gero eta gehiago igotzen, eta zailtasun handiak egonez, benetan lortzeko, ez? Orain, ez dut ukatuko zailtasun handiak daudela, gehien bat jende gazteak zailtasun handiak ditu, etorkinek ere zailtasun handiak dituzte, baina hasi da beste politika bat egiten, ez? Orain, 3.500 gazte adibidez, Nafarroan daude emantzipatuta, besteak beste, emantzipa programako dirulaguntzei esker, adibidez, ez? Eta hau aldaketaren gobernoren lorpen bat da, emantzipa hori adibidez? Bai, hau martxan jarri zen 2018an, adibidez, ez?
edo Nafarroako gobernuak daukan parke publikoan, adibidez, etxe bizitzen parke publikoan, iritsi ginenean, bazeuden 400 piko etxe bizitza, gaur egun ia 1000 daude. Karo, aurrera pauso garrantzitsua dira, baina asko falta da. 1000 inguru daude, baina badakigu gutxienez beste hainbat behar direla. Eta horretan gaude, eta gainera etxe bizitza arloa badakigu dela arlo mantxo bat, etxe bat eraikitzea kostatzen da. Baina nora adibidez nik uste aldatu dela desente begira da, rehabilitazioan alde egiten ari da, asko. Herrietan lehen dena egiten zen Iruña herrian, orain herrietan bultzatzen ari dira alokairu sozialeko etxe bizitzak. Ni Gareskoa naiz, eta Garesen adibidez, datorren urtean berrituko dira 6, Nasubinsako diru laguntzarekin 6 etxe bizitza berrituko dira, eta 12 berri egingo dira gazteentzat. Hau, 3000 biztanleko herri batean ez da inoiz ez da egin diru publikoarekin, eta suposatzen du desente. Badakit berdina egiten ari dela, leku ezberdinetan, Lodosan, Lekunberrin, Garraldan, Nafarroa osoan edatzen ari den sistema bat dela, eta oso garrantzitsua da, hau nire ustez. Beste arlo batzutan aurreratu da, eta legealdi honetan ez guk nahi bezain beste, hor dago hizkuntza politika askotan ateratzen da gai hau adibidez. Ekonomikoki jarraitu dugu, horretan hobetzen, legealdi honetan desente hobetu da aurrekontua, jarraitu dugu hobetzen, onartu behar da, esan behar da, PSN-erekin arazo handiak eduki ditugu arlo honetan, baina ez hainbeste arlo presupuestarioan. Iritsi ginenean gobernura 2 milioi euroko partida zegoen aurrekontuetan honetarako, orain 12 milioi eurokoa da, desente zabaldu da, 2 milioi eurokoa da 2015koa, argitzeagatik pixkat. Berehala hasi ginen hori zabaltzen, ze karo, diru horrekin Euskara Bideak ia bakarrik egin zezaken gauza bakarra zen tradukzio lanak. Hor itzultzaileak hor zeuden, hain lana egiten, baina politika aktiboak ezin ziren egin. Gaur egun egiten dira politika aktiboak, diruz laguntzen dira komunikabideak, euskaltegiak, herriak, udalak diruz laguntzen dira, irabazi asmorik gabeko entitateak laguntzen dira. Nik uste politika aktiboak egiten ari direla zentzu horretan, zabaltzen ari da, eredua Nafarrora, poliki-poliki, legealdi honetan, Mendigorria, Larraga, ikusten du, Lezkairun ere irekiko da. Ez dakit, ari gara ikusten aurrera pauso batzuk, baina arlo honetan eztabaida pribatu eta publikoak izan ditugu, desente gehiago egin behar ditugulako. Hemen nik kokatuko nuke gehien bat, besteak beste, merituen dekretua. Hor, Remediez kontseilariari dagokio sinatzea, bere eskuduntza da eta berak egin behar du, eta ez gaude pozik erritmoarekin, guk uste dugu duela hilabete desente, ez baldin bada duela pare bat urte sinatuta egon beharko luke, eta ez gaude pozik edukiarekin. Kanpoan geratzen da herribera osoa, kanpoan geratzen da Euskararen legeko eremu ez euskalduna, eta ez gaude ados, ezin gara ados egon puntuatzearekin ingelesa edo frantsesa eta ez puntuatzearekin euskara. Oso mingarria da, praktikan badakigu lanpostu gehienak Iruña herrian daudela eta dekretuak sartuko dituela, herriberakoak izan daitezke 8-9, baina oso garrantzitsua da, simbolikoki bidaltzen ari zaren mezua oso larria delako, ez? Badaude arloak, batzutan hori positibo nire ustez hobeki jokatu da, beste batzuk ezain beste, asko etortzen zaizkiten, nahi bezu sakonduko dugu aldaketa klimatikoaren legea, etortzen zait, hau batez atera zena, baina orokorrean nik positiboki jotzen dut hau, nik uste dut zerbitzu publikoak sendotu direla, arazoak ditugu, lehen atera dira osasunbideako itxaron zerrendak, baina sendotzen ari dira zerbitzu publikoak, eta nik uste dut sakondu behar dugula. Javi, horrek emango zigun, segura eskire, bertze elkarrizketa pare baterako. Bai galdetuko dizut, ea labur baldin bada posible, bi iduztetzezkizunak erronka, lege gintzaldi berrirako edo urte berrirako. Politikoki apostu aurrerakoi, ezkertiar apostu batekin jarraitzea, kasu honetan, eta esan dugu,
guri gustatuko litzaiguke herritarrok nahi izatea, geroa bai, izatea lidergo hori hartzen duena, ikusiko da, maiatzaren 28an, eta politikoki ere zabaltzea akordio hauek udaletara. Ezin dugu ahaztu, PSNek ez zuela nahi izan, ez zela ausartu, Iruña, Barainain, Burlata, Eguesibar, hor dago Lizarra, gero konpondu zen Lizarran, baina beste ez haien borondateagatik, udalerri horretara iristea, egoera politiko berri hori, hau alde batetik, eta gero edukian sartuta, desde luego uste dut zerbitzu publiko hauek komentatzen duen bezala, sendotu behar ditugula, ongizate eredua sendotu behar dugula, sakondu behar dugula, ongizate ereduak eskaintzen dituen aukeretan, eta Nafarroan dauden ezberdintasunak poliki-poliki jeisten jarraitu behar dugu. Klase ezberdintasunak, genero ezberdintasunak, lurralde ezberdintasunak, daukagu Iruñeko makrozefalea nola baitez, populazioen erdia baino gehiago bizi da Iruña herrian, eta desberdintasun horiek limatzen jarraitu behar dugu hainbat arlotan, eta hor jarriko nukenik fokoa. 2023ko maiatzetik aurrera, Javi, uste duzu ikusiko dugula bertze, nolabait ere, gobernu aurrerakoi bat, edo uste duzu badagoela arriskua berriz ere itzultzeko eskuineko gobernu batera? Ni ziur naiz herritarrek azken urte hauetan egin duten moduan, babesa emango diotela ezkerreko aliantza bati. Nola gauzatuko den, nork lider hartuko duen lidergoa horretan, herritarrek esango dute, esan dut hori gustatuko litzaigukena, ez? Edozein kasutan, eta beti egin dugun moduan, egin genuen 2019an Nafarroako gobernuan, egin genuen 2015an eta 2019an hainbat udaletan, gu ez garenean indar nagusi hori ezkertiarren artean prest gaude beste bati aukera hori emateko, ardura hori emateko, zalantzari gabe, eta ikusteke dago zein izan behar den PSNren jarrera. Hor, esan dudan moduan, udaletan ezen ausartu, udaletan ez zuen nahi izan beste batzuei, kasu honetan EH Bilduri gehien bat, baina baita Geroa Bairi ere bere babesa emateko eskuinak entzeko, eta horretan fok jarriko dugu presioa, oso garrantzitsua iruditzen zaigu zabaltzea akordioa, eta ikusiko da ere Nafarroako gobernuari begira, ea ausartzen diren honekin jarraitzeko, haiek bigarren indarra izan da, ala ez. Gure apostua da horretan jarraitzea zalantzari gabe. Emango zigun erraten genuen bezala luzerako kontu honek, baina behintzat hortzen sarreratxo bat, Javier Akama, Geroaiko parlamentariak, kontatzen ziguna, alde batetik haiek aurkeztuko duten mozio hori, nolabait ere trans pertsonek egin behar dituzten genital ebakuntza horiek, nahi izan ezkero, Malagara joan beharrean joan alizatea hemen hurbilxeago, eta bertze hainbat kontu, kasu honetan legegintzaldi berrira begira, gaurkoan egun utziko dugu. Javi, mila esker honetz. Eskerrik asko, Zai. Hauxen izan dugu gaurkoz dena, hortzegun honetan, bihar guk besta pixkat eginen dugu, baderako ordua, eta astelenean printzipioz hemen egonen gara berriro ere. Espero dugu, zuek ere hortzen egotea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.